Erreologia euskeraz inglesez rheology da. Eta rheology jarri zioten grekeraz reo isuri dalako. Beraz, hasiera batean, erreologia zen isuriketaren zientzia. Baina zentzu zabalago batean berez da materialen fluxua eta deformazioa aztertzen duen zientziaren alorra. Erreologia sortu zutenak, edo rheology delakoa sortu zutenak, bai ingenieriak eta bai kimikariak ziren. Eta elkartu egin ziren batez ere sortzen ari ziren material berri horiei erantzuna ematearren. Adibidez, 20. mendearen hasieran petroleak izugarrizko garrantzia hartu zuen, baina zesanik ez polimeroek eta beste material askok. Eta material hauen erantzun mekanikoa benetan berezia da eta berezia zela konturatu ziren garai horretan eta horregatik sortu zuten erreologia. Ekarpen nagusiena da bizkoelastikotasunaren azterketa. Bizkoelastikotasuna da, hain zuzen ere, erantzun elastikoa eta erantzun likatsu edo biskosoaren artean dagoena. Orduan, hor material gehienak hor sartzen dira. Azken finean, solido elastikoak idealak dira, eta likido likatsu edo biskosoak, Newtonek aztertu zituen bezala, horiek ere idealak dira. Baina, guk adibidez, hemen badaukagu polimero bat. Ikus dezagun polimero honen portaera. Lurrera botatzen dudanean, portaera elastikoa erakusten du. Baina beste saiaketa honetan, materiala luzatzen ari naiz, isuri arazten ari naiz, eta azken finean isuri egiten da eztia baliz bezala. Beraz, zer da material hau? Solido elastiko bat, ala likido likatsu bat. Ez bata eta ez bestea. Denboraren arabera, material hau, bat ala bestea izango da, eta beraz bere erantzuna biskoelastikoa dela esaten dugu. Kontuan hartu behar dugu erreologia eta polimeroak garaikideak direla. Beraz, erreologiaren aplikazioak beti izan dira nagusienak polimeroen arloan. Polimero bat isuritzen den bakoitzean hor neurketa erreologikoak behar ditugu. Eta kontuan hartu behar dugu polimeroak beti isuritzen erabili behar ditugula, bestela ezin dezakegu polimero bati forma eman. Kontsidera ezagun adibidez, gaur egun erabiltzen diren 3 dimentsiotako inprimagarriak. Inprimagarri hauek erabiltzen duten materiala polimero bat da. Eta polimero horrek ondo inprimatzeko isuri egin behar du. Eta erreologia, bere propietate erreologikoa, bere isuriketa ez badugu ondo kontrolatzen, ezin izango dugu erabili polimero hori ezer inprimatzeko. Erronkak batez ere material berriei lotuta. Adibidez, nanokonposatuak, nanoteknologiarekin lotuta egon daitekena, baina edozein material berri ateratzen danean, bai biomateriala izanik, ingenieritzan erabiltzen den materiala edozein, hor dauka erreologiak beti erronka berri bat. Beraz, bere papera beti gainera bikoitza da, materialak ezaugarritzeko, eta gero materialen prozesaketa edo erabiltzeko modua aztertzeko.